Turquesa. Diamante colorea. Verdea. Verdeada. Urdin turquesada. Verdeada. Mi color favorito es el azul. Oriada. Rosada. Urdina. Verde eta urdiñada. Urdiñada. Nire kolore gustokoena laranja da. Ekimenak aipatutakoa buruz hitz egin nahi du. Hau da, artistak kalera atetzea, artistak kalean lan egitea eta erlazio zuzen bat izatea biztanlearekin, kalean dagoen jendearekin. Baita ere gerturatu nahi du aurrei eta nagusiei eta familiei artearen produkzioa ez dela zerbait oso berezia, hau da, denok parte hartu dezakegula olako asko gustatzen zait. Gustatzen zait margotzea zeratik, hola gelditzen da polita, oso polita. Gustatuko litzaidak hobeto jakitea. Gustatzen zait ez egiten pintzelaekin, egitea arkatzarekin eta hori. Neri margotzea asko gustatzen zait. Uaratzen aito, uaratzen aito, ziren kantzotzen zoto mamari. Ez asko. Bi. No, solo a ti. Behin, arma plazan. Zaki, konkurso bat bezala holan kalean, kuadroa margotzen, margolariako, kontuan. Noiztean behin ikusten dut jendea margotzen kalea, baina da artista bakarra. Erakusketak ez asko, baina jendea margotzen bere kabuz bai. Bi edo aliz. Bat baina askotan. Zu. No he visto ninguna galería en Hondarribi. Bueno, sí, me parece un poco raro. Pues le cuba tan Juan Guinenta Cerroen, la ruina taberna. Gustatuko litzaidake kuadroak ikuste eta margotzea. Bai, gustatuko litzaidake zeatik Hondarribia oso polita da eta margolari gehiago egotea. Jendea ikustea kalean margotzen iruditzen zait divertigarria. Hondarribian, beti dani txikitatik, artista ugari ikusi ditut kalean margotzen, baita ere galeriak eta baita ere lekuak non artista hauek ekoizten edo egiten zituzten lanak ikusgai egoteko aukera zeuden. Ematen aukera gazteei eta aurrei tailerretan sartu eta margolari eta artista hauekin ikasten. Bai, hau lehenengo aldia da kuadro bat margotzen dela kalean. Alduzu margotu kaleko gauzak eta ere bai paisajeak. Uste dut dela nire lehenengo aldia, baina nik marraztu dut 4 aldiz kanpoan. Gustatuko litzaidake egotea eskola gehiago margotzeko. Joaten naiz tailer batetera izen arruan derenua Ainara eta la eramatxoen daguna. En Canarias una vez había un chico pintando y pues me ofreció pintar y le ayudé a pintar. Eskolan nire batzuetan margotzen dut.
Joaten naiz klasetara eta gehien gustatzen zaidana da akuarelarekin margotzea. Marrazten dudana da etxeak edo pertsonak. Gustatzen zait kuadro handiak margotzea. Batzutan joaten naiz lagunekin margotzera, parkera edo... Gustatzen zait hartzea. Hemen euri gehiagri egiten du kalean margotzeko. Nik uste dut atera barko zela jende gehiago margotzea kalera. Gara guztia! Ekimen hau ez da salaketa bat, ekimen hau da errealitatearen islada bat. Nire kuadroetan erakusten dudan bezala, nor naizen, zer naizen eta nire inguruan dauden gauzak, ekimen honek ere nahi duena da gehitu eta erakutsi inguruko jendeari sormen piktorikoa edo margotzen dugun prozesuak eta erakutsi. Piskat ere bai sortu nahi duena jende artean da, esperientzia ludikoak, hau da, artea gozatzeko modu ezberdinak bideratu. Uste dute arteak Hondarribian garrantzia handia izan duela eta jarraitu behar duela izaten. Arteak gehitu dezakela edo aberastasun gehiago eman dezakela, herri honeri. Eta Judasek zer egiten du? Judas zer da? Margolaria. Eta nori guztan zaio artea hemen? Zegin behar da artista izateko? Artista!